Hasingo ea orduan. Eman digute bidea eta... Tira ba. Bueno, atzalde hon. Eta... Gaur hasiko gea urtengo auzo-auzoko bilerekin. Gaur dugu lehenengo guna, herriguneko hainbat kalena, bixarengo dugu bigarren saio bat herrigunetik kanpoko auzuena, eta etzi landaremua eta baserri kontuak, ezta? Eta baitxere pikupe eta urasamen pixkat herritxik aparte dauden guniak hartuko itxugu. Urtero etxendeun ariketa hontan, gure helburua da azkenian herritxarrekin harreman bat etxia eta herritxarrai momentu bat eskaintzia guk ikusten ez ditugun eta herritxarrak ikusten dituen gauzak gurekin konpartitzeko. Dudagabe, egon biharrek ez zain, urte guztian zain, egun hau aiatzeko, gure atiak beti oteia zabalik eta gure ana gauzak planteatzea eta kexak diala, proposamenak diala, onak eta txarrak entzutzeko beti presgoz, prest egon behar gehalako, hori da gure obligazioetako bat, ezta? Baina ariketa hau baliatu nahi izaten dugu urte sasoi honetan, urte bukaera honetan, ari gehalako udaletxeko aurrekontuak preparatzen 2022 urterako, gauzak ondo baldin badi juaz, abenduaren 30ean udalbatza nahi dugu eraman, aurrekontua, eta hor onartzen badugu, ja 2022a hasiko dugu dagokion aurrekontuarekin. Horren, aurrekontu horretan, guk egin dugu geure planifikazio bat, geure asmo batzuen planteamendua, baina jakina, planteamendu hori beti izaten da abia puntu bat urtiai heltzeko. Eta abia puntu hori geuk egindakoa baldin bada ere, beti da geure asmoa, geure helburuak eta lortze aldea, baina baita ere jakina jasotzen ditugun herritxarren proposamenak eta txertatzea gustatzen zaku, ez? Hainbat kontu izateia aurretik handatozenak, adibidez, iaz ariketa hau ingen duna, iaz online izan zen, ez da? Presentzialik etzan egon, online ingen duen, baina, bueno, hainbat eta hainbat proposamen jaso gendu zen, horietako hainbat urtien zihar gauzatzen jundia, eta beste hainbat gehatu die ingabe, horren horietako batzuk etorriko dira, da planifikazio hortan txertatu eta dagokizuen momentuan eta ingo ditugu. Eta aurten ere, hori nahi duen, ariketa hori, iruditzen zaku ariketa sano badala, gu jendaurrian ipintzia batetik entzuteko, jasotzeko proposamenak eta gero baitxare, zeba ez, hori ere esanen behar da, jendia entzutzeko zertan gabiltzen ondo eta zertan ez gabiltzen ondo. Eta ze astutzen zakun, azken baten gure bidea zuzentzeko edo kontuan hartzeko, ezta? Askotan norpeak etxen ditun gauzak pentsatzen dut dana egoten dela ondoin da, eta batzuetan kanpoko begi batzuk esate guet, zuzendu biharrekoak ere kasu ez. Bueno, horretako ere entzutzen jarri behar da, ezta? Legealdi hasieran esan gendun, da gauza jakina da, baina, bueno, udaletxean gaude, 13 zinegotzi, horietatik 7 gaude udal gobernuan, hasiera baten 7 horiegea pixkat ardurak hartzen ditugunak, pixkat beste maila baten, ezta? Gobernuan zauden momentutik. Eta horren 7 lagunek eta gero jakina, udaletxeko langileak eta badakauz. Bakoitza bere arluan ibiltzen dana. Hala ere, giza baliabide horiek ez di izaten beti nahikua herrixan gertatzen diazen gauza denak eta ezagutzeko eta jakitzeko. Askotan, igual txikiteuen gaudela, kaleko jendiak esatizu ez da, gure kalian, alako parajetan, alako arazua do, eta gauza horrek, nahiz da txikito eguen zozen lagunak inda, nik neuk gustora entzutzetxu, batzuetan gehiagizko izaten da bombardeua, baina hortako goz, entzutzeko, jasotzeko, eta berriz diot guk ikusten ez ditugun gauza horrek sentitzen doanak esaten digunean jasotzeko eta saiatzeko agendan ipintzen, ezta? Pixkate konponbide bat emateko. Orduan, gure jardunian laguntzaile behar ditugu herritxarrak. Ez bakarrik kejatik, baitxare,
proposamenetik eta bueno, azken baten herritxardanon artian enbiar degulako, ezta? Horrean gu goz geure posizioan eta gure arduria dakau hainbat gauzatan, baina herritxarrek ere euki behar dugu ardura hori. Eta nolabait kolaboratu udalakin gauzak hobetzeko bidian ipintzeko. Batek baino goizok esan gau, bai, neuke esan diat makina bat aldiz da, ez diek kasuekin olakoek ere gertatuko ja, eta konstientegea gertatzen diala, eta bueno, horrek ere lehen esan duten bezala, zuzentzeko ere bagoz, eta jakina, jasotzen dugun gero garoak esango digu zehatzo, baina zientoka keja, eskaera, proposamen, en fin. Horredanak atenditzia gaitza etxen da. Horrean hor lehentasunak eta ipini behar izatea, batzuetan izaten da diru izaten da arazua, diruik igual ez dagoelako dana atenditzeko, beste batzuetan lehentasunak eta ipintzen dira, eta lehentasunetan beti ere behiratzentzako pixkat eragin handixen hau da, jende kopuru zabalen nahi eragingo dion gauza bati heltzentzako, en fin, hor zirkustantzia asko egoteia, eta zirkustantzia horietan batzuk gatuko dira, ez da esango azkenak, baina haren aurretikan beste hainbat gauzen goia, ez? Edozein kasutan, iruditzen zat oso importantia dela, ariketa gutxia, gu jasotzia eta gu kontemplatzia geure planifikazioan. Horren, egunotako kontua hori da pixkat, ez? Gu jasotzia eta jakina, edozein galderai erantzutzia. Harreman hortan, garoak esango digu, edo Rubenek ez da izenek esango digu, baina nahi dugu komunikazio bide hau da, udala eta herritxarren arteko komunikazio hortan, nahi duen baliabide batzuk, berri batzuk ipini, komunikazio hori azkarro eta obio izateko, ez da, gero komentatuko digu garoak, baina iruditzen zakulako hori dala bidea. Gu esan geha gure zezango den nipa, gure terrenuan, adibidez, udaletxian denbora asko pasatzen dugu, kalian ez gozen denbora hori, kaleko denbora hori faltazakuna, herritxarrak eman diezagutela, ez? Euren berri. Gu jungabe eta bi adokin solte dozela guk ikusi biharrak hau, ez? Herritxarrak aldigu esan. Halako kaletan, bi adokin solte doz eta arazua doz, hor edadeko jendia, o gazte bat ere bai, noski, amiltzeko arriskua do. Guretzat informazio hori jasotzia garrantzitsua da. Beste bat izango litzake, antxe ikusi hori, eta ez dira pasatzen udaletxekuak eta kejia, bueno, kejia ondo do, ez du ondo arazo baten aurrean keja bat agertzia ondo do, kejiekin batea gurean nahiatzia eta esatia, hori ordo eta konpondu izue, ba. Horren, pixkate helburua bilera guena hori da, gure arteko komunikazio hori albidetzia, eta gaude, hemen batu zatenak, ez asko, baina bai onak. Eta gero etxian ere aizeate jarraitzen, online, konektauta, eta etxetik ere galderak etxeko modua ukiko dezue. Gero buzoiak ere ipini ditugu, eta galdera batzuk edo proposamen batzuk ere jaso ditugu, emango dugu horren berri ere, dano jakin ditzagun. Eta horrean pixkat hori, etorri izatenak, etxian sostenak online, eta buzoietan jaso ditugunak. Horreztia gauzak amaitzen, eta lehen esan detena, urte osuen ziar, gure atia zabalidoz, esango digute gero, ze bide egongo dian udalakin harremanetan ipintzeko, baina biharrezkoa da udala eta herritxarrak etengabeko komunikazio baten egotia. Eta, labur, hori esateko zagoena, eta garoi emango diotitza, eta garoak pixkate gehiago xetuko digu. Atzalde hon danoi, hemen zozten hoi, da horretxian zaudeten danoi ere bai. Kaldok zarrere ederrein digu, eta geixena beha komentatu dugu, baina guk iruzpalau kontutxu. Zandoan bezala, urte osoan zehar jasotzen ditugu hainbat, eta hainbat egundaka eskaera, eta bide desberdina doz, gurekin harremanetan ez, zubi desberdina doz, bat, udaletxe etorri eta eskaera horri xabete, kalian topetzen dunean edo txekiteoan esate egutenian,
registro elektronikoz, e-mailez, telefonoz, edo, bete gozu udaletxean eta edozeinek hitzordua hartuta edo geurekin momentu baten bileratxo batein da. Eta lehen kaldok aipatzen zoan bezala, aplikazio bat jartzeko asmoa dakau. Hori da, herritxarrok mugikorrian jarri aldan aplikazioa. Eta hori da, azkarro eta zuzeno udalakin konektatzeko. Zeba, imaginau, kalian pasieran eta ikusten du banko bat apurtuta dauala. Aplikazio horrekin nengo genduke argazki xatea, zuzenian udalian jasoko genduke, eta konponketa hori eindakuan udalak argazki xabialduko leuke banko berrixakin. Orduan, harremana da zuzeno, da beste zubi bat sortuko gendukena. Eskaera hauedanak, berez, epia da 3 hilabete erantzutzeko, baina saiatzen geha azkarren aldian abentzat, aztian bertan erantzutzen, edo 15 aldixan bentzat erantzutzen. Etxen ditugunak normalian ez daue erantzutzen, ez e-mailez edo telefonoz, ekintzaz erantzutzen du hau da. Gero eskatu duenak ikusten du kalian, zuzendu deula edo konpondu deula. Eta beste eskaera batzuk egoten dira, bezin dianakein, gauza baten txik edo bestien txik. Orduan bai saiatzen geha herritxarrei deitzen eta salpenak ematen zeba ezin daunein. Bale, gero kaldo komentario guretzat zein garrantzitsua dian bilera hauek, zuekin hemen aurrez aurre jarri eta gertutasuna ez da, eta zeuek entzutzeko beste aukera bat izan. Iaz, online genitxun, bilera hauek, pandemisa egoeria zabalako, eta aurten, jende gutxi izozten arren, presentziala ere posible da. Eta iaz, kale hauetatik jaso genitxun buzoietan 20 bat galdera. Oainguan, 3 edo 3 espalaue galdera bakarri jaso ditugu. Baina, pentsatzen deudala, esan duguna txik, ez? Urte osoan aldezuelako eskaerak, edo kexak, edo proposamenak ekarri udaletxea. Orduan, ondo iruditzen bali mazatzu ez, hori emango dugu hitza, edo galderak edo kexak edo dakasuenak esateko, eta gero, 3-4 galdera honek irakurriko ditugu, erantzungo ditugu, eta hoxe, etxietatikan ere online galderak baditugu, horrek erantzutzen saiatuko gea. Iaz, eskaera nagusiak izan zian kale garbiketa, txakurran kaka gora eta bere biliginen pentsatzen dut urte osoan, da baitxa oso-osoko bileretan ere, eta baitxa argiterixa ere. Eta orain dela 2 urte, gai nagusisa esan zen irisgarritasuna barandiak eta olako kontuak. Bai, aurten, ze gauza dian. Beraz, besteik gabe, zegoi emango dugu hitza. Ez daki badakazuen zuekin olako galderaik edo... Ata listia. Ontsen daukeria eta baitxa etxien sostenak ere, Repatza. Bai, hoxe, eta bialdu galderak. Galderetxo bat engo dugu egita. Bai. Bota. Izaskun? Izaskun. Bai, mikrofonua. Muntuate? Bai. Bai, arratsaldeon, urte bat zuria errementeik hori bota genduna akordatuko zea, Bai, ondo gaina. Kosta usekun bota zia. Bueno, hori botatara hola, oain. Zaila, ikustet, ambulantzia bat berta horretzea, zenbagarren urtiere 3garrena? Bota zala, 4garrena? Geixo ere, bai? Geixo, iguala. Lau. Bai, aurreko legislatura zala uste. Hori gurekin nintzen, 4, 6, 7 bat, bai? Ambulantzia bakarra, bitxarte hortan sartura, eta ambulantzia etorrira barrexoa. Nahi neuke jakin ze estoporaken o zer da problemia ambulantziak berta ara ez etortzeko, porque barakizu bestaldetik ze problema lakam, ze bat eskalieta eta... Hori zin nahi neuke jakin, zer den problemia. Hasiera baten, horre daka, lehenko erremente izan, kale hori zabaldu zan, ez da horretxio dabil. Horrek erremente izan kendu eta kalia sortu zanian, akzesu intzanian, hor besteak beste hori zan arrazoietako bat, ez da, emergentzia baten aurrian, edo ambulantziak eta bertaino, edo etxoko kotxiek ere bai, bertaino aiatu alizatia, eskailetak eta ebitatzeko. Kotxiekin hasiera baten ez problemia kaliak beak ematen duan, dana anguluak eta oso gaiztua da kotxiekin aiatzeko, baina aiatzen dira kotxiak. Ambulantziak, kotxiak baina ondixo dira. Orduan, nik esango nizuke, hor dauan,
arazo, udaletxetik amintzat ez bate arazoik eurak proposatzen duena ontzat emateko. Orduan, goiko plazatik sartu, komunetako hortikan berutzartu, eta ordu mendixaneko erregueltatxo hori, eta, en fin, gaur egun nahiko gaizto do. Baina beste aukera bat, nik uste hori, aguazilak izketan inda dagoela, beste aukera bazan, naixo baldin bazan eta ambulantziak egoki ikusten begue, betikan sartzia. Patxetako handikan, gora ibiltzia. Hori hasiera baten da beruzkako kalia, gorutze zilik egun, behin ibilgailu baimenduak eta ambulantziak noski hori izango liak ez, hortikan juti eukiko leguke. Gero, hori da ambulantzien maniobrak etxeko gora beria, baina eragozpenik udalak todo lo contrario, errastasunak eman gutxu. Errastasunak emate hortan, betikan sartuta ere, sartu barrenkaletikan da hor, 90 graduko angulua do, baina ala ere alkoholiak sartu bestetikan, San Jose aldabenetikan, Felix Txurrukatikan, eta kandikan sartu eta zuzenu izango litzake. Eta gero goizan maniobratzeko aukeria ongo litzake, eta gero erten ja betikan. Alde horretatik ez du bat ere problemaik. Hor, nik ikusten duten problemia da solaskidetza, zeinekin eintratu ga. Ze ambulantziak ontxe bat, geho beste bat, baina gure aldetik esatizut, erraztasuna bestik ez, hori dalako gure obligazioa, eta kale horren zentzua hoxe esalako, erraztasunak ematia. Esaten bai oso, ohandikan ere, eskailitetatik ibili behar izatetzatela, baten batekin no beharko gea hori zuzentzeko, ambulantzia kontuan bintzat. Ez dakiz zein dan, mendarokin, ambulantzia... Itzen beharko da, bai. Ambulantzia asuntori ez da zeinek gestionatzen doan, zeinek ere ematen doan, baina... Hoxe, aklaratzea zen barakitzu udalen aldetik hortan akagoa, problemia zela hongoa. Eta bihar danian hor udaleko kamion ere, iaz ezabalera dakan, barak ambulantzia. Eta sartzen da, barrixo barrunaino sartzen da problema gabe. Gero bertan, frontoiko plazoletan bueltitzeko lekua baraka, ambulantzik ez dut, behin ikusire bakarra sartzen. Ezke, oantxe pasatura, 85 urteko Andriak, kaderia apurtu, eskaietatik aurren zeuen, eruen zeueniak. Gero hueltan bastante, familiako bastante aurre esan, aldeik eta zelik, eruen zeuen, udala sasoi baten profesionaleko sarrera parearaino, eta han orduen ja bertatik, eruen zeuen etxea. Bueno, bertatik eruen dere lizuan eta terpetiri jua. Hor, beste bat izango litzak hor pivotia do. Pivote hori pentsatzen dut zabaltzeko... Zabaltzeko dira. Zabali dagoela beti? Zabaltzeko dira. Zabali do beti. Edo bestelak izan ambulantziakoak. Baina nik uste ambulantziakoei esan ambulantziakoek bai erten beharko lioke, 94 urteko andra edo gizonan gana bertaino jun beharrala, ez da? Baina, bueno, beiraukeu, ze ambulantzia asunto hori... Bai, begiratuko dugu. Nik uste, igual jakinez ere ongora, eura jakinez orko zarreri oro, baina hori baten batek kontatun jarri eurakin, zer posible dela hori zarrizia. Idatzi batein, planuakin, direkzioak eta gauzekin. Bai, batez ere, zeu esan zuen, zubixatik frontoian goripitzeko, ipinitxadu gaina, dizien prohibida, ambulantziak esan ezik. Bai, hor eskaera bat egon zan, dizien prohibida zagoela, eta igual ambulantziak ezintziala pasau, eta horretik txokatu dugu, baina, bueno. Bai, horretaz gain, auzotar batzuk ere aurten urtean ziar eskatu dugu bertako piboteko giltza, Obrak eta txeko? Ez, igual etxian edadeko bat, edo bihar izan ezkeo, tolakotan udala beti do laguntzeko eta giltzak emateko. Baina urte batzu giltza, udala gure entramentzat auzoku gelakau, bertan buzoian, nahi deunian, baina irikitxe hoten da beti haura, Haura goixe irikitzen da, honi lotuta behian, beko zarreria, zubixatik gure etortzeko eta horko giltza eukitzeue ambulantziakuako... Bai, hasiera batean pibot horrek areria, universala dia. Osa, ez dia motikuko pibotia bakarek, osa, pibote universala dia, eta horko giltzak eukitzen ditu, eta jareko harremanetan, eta... Bale, ondo, orduan da, gexin bateri igual jakin eso, oinokeko izan eso... Edo kalian forman... Importantia da. Bai, porque gertatu izia, kasuak beire esoteko amorekuak. Zaparraratan da eskailetan bera eta ez, eta eskailetan gore mantxoko pare arte, edo aldamenetikan ambulantzien erten, 5 minutuko diferentzi etxeko izestezu bihar,
Eta 5 minutu asko esan leike momentu batzuetan. Ezin txasuna, eta... Bai, ba. Hoxe, eskerrik asko. Pasota. Zauri, eskerrak. Bai? Mikrofonua. Mikrofonua bat... Ez da horren beste hemen entzutzeko geixo da, online internetetik zeitzen dozenak haitxu izateko, Horretxio da mikrofonuan erabilera. Vale. Esan? Bueno, lehenko guztu eta hori txikito egon zabizenean, bajadak ekartzen. Otxakurrak inpaziatzen, Zaitzen ez dutzazu galdetzen, aber, noiz lagatzen daben lana berak, zupe, orduak aukiko zuzela. Nik hori beste leku baten entzuneban behin horra itxikak gordaunaz. Gure lanak, eta esango izuanak ere, ez da kabarduik. Zupe deretsua dakazu pixka txikito behi hartuta, astu problemekin, ez? Guri hota lau ordukua da. Bueno, hori ze detalli. Zarra gerua bezala, hota lau orduk. Bueno, gero oin berbain dozuena pivotien gainean. Hemen pivote batzuk 12etan ipini, da 12 kenduta doz. Da, kabo. Da inok ez dau behiratzen, ez da ipintzen, ez da ikusten, o ez da harrapatzen inor pivotia kentzen, zein da inor pivotia, aguazilak ipintzen dauen pivotia kentzeko. Samikoian. Hor goikua, samikoiakua, 12etan ipini, samikoiaru doiana. 12etan ipini, 12 pum, bota bateko bastarrera eta kabo. Ni lotzatu ingo nintzake aguazila izen, da hori itxen moste. Lotzau ingo nintzake. Ez da respetoik. Da, ez badia pasatzen horreun guztian be, baina badakixe. Zehaitxek ez dia joaten harrapatzera? Ez que lotzagarrexea da. Batzuek errespeta huitzen dut da. Beste batzuek, osea, barre, da, ez da hori urtietan da, Urtietan dau pasatzen. Ez que hori giltzoi erosoinatu poloike, Baina, zein ja pivotia kentzeko inor. Hori denunzio egin behar litzake. Da zain duen behar. Da egun guztian ez badia pasatzen, goixian joaten dira pivotia kentzera. Beti kenduta, topatzen dabe. Zeni egunero pasatzen nahi, hortik. Txakurrak enya. Badakizu zuko. Da, vamos, pivoteik ez dago. Pivote asuntuan? Bai, pixkat ikusitza pivote asuntua zuk esan dizuna samikoiakoan, bueno, goiko plazako pivotietan ere, lehen zozen hidraulikoarek estropeatu zian bere gunean, itzin dugu hainbat enpresa ezberdinekin, eta esaten digute gaur egun ja pivote hidraulikoak ipintzia, inok ez dugu garantizatzen etxia. Hau da, galetu iso bati baino goixo, eta esaten dugu, naixo ez, ez dakau asmoik horretan sartzeko. Gaur egun, ari dana gero eta gehiago horitzen, erematen herri guztietan, deban adibidez, urtietan dakae, da kalia, semaforo baten bitxartez itxitzia. Oda, kaminua beti du irikitza, oda, ez daungo pivotek eta ez daungo izen, baina kamara baten kontrolpien hongo da. Oda, kamara horrek... Ibilgailua. Kamarak ez dira jendia eta... Ez, bakarri da, ibilgailua, sarreriak, ibilgailuen sarreria kontrolatuko duana. Orduan, egongo da, jende bat, adibidez itziar, atxitxin kalien bizi da, etokiko dugu, baimena, ordu batutan edo egun batutan sartzeko, zebeak ere eskotxiakin eskubidea daka sartzeko. Da, karo, ingo da sartu, eukiko du baimena, horrek ingo erretatu batea, eta gero ertetzeakuan, beste erretatu bat atako dugu. Bizetatik alko dugu atea erretatu da. Orduan, zuk barruan gelditzen mali mazea, horrek hori sanzio esango da. Zin kaso edeke, ertetzen mali madore bere tokitxikan, irikitxo eukiko dugu da. Pasabide irikitxo ongo da, baina kamara baten bitxartez kontrolatua. Eta hitz esplikatu nahi zen. Orduan, horrekin ebitatuko dana hori, jende batek irikitzia, eta ero egosin pasatzia ez egongo da, kartela hundixan, non izango da hori, ezin dala kotxiek pasatu, baimenduak espalin badia. Batzuk baimen eukiko dugu.
sarrera kontrol bat kamarak baliabide bezala erabilitza eta jakina horrek ekarriko duena gero isunak eta emateko aukeria. Isunak, hemen helburu ez da diru ateatzia. Helburua da isunak baliabide bat izatia jendean konportamendu egoki bat bilatzeko. Bestela dana libre da. Horren, zoritxarrez, isunak dakauzenean horren txikasten dugu, ez? Gauzak ondo edo etxen. Adibidez, hori asko, ze badakigu ez dagoela udaltzaingoik ere arratzaldian, eta aprobetxatzen dugu, ordu batetik aurrea, geun nahi duen etxeko, eguna zer etxe malen bada, gabaz are gehiago, ez? Orduan, poliki-poliki hori ebitatzen jutiarren eta pixka kontroltea. Zekoiko plazan gertatzen da, zuk esan dizuna, irikite itxi etxen dugu egozenak, oso ordutan, eta batzuk etxen dugu iriki, eta itxi, eta neu pasau kotxian, baina ez batzuk etxen dugu iriki, eta irikitxala da. Atzetik etortzen danak, irikitxa bali bado, ni barrura hartu. Irikitzen duguen asko igual, baimenduak izan bada, eta berta bizi dialako, baina gero egisa degun osoan behar badi irikitxa gatzen dela. Baina, metodo honekin, semaforo gehi kamara hauekin nengo deuna da, alde zarra bentsat kontrolatu. Daka goiko plazakua, hemen daka barrenkale zarra, Andonin Peluke aurreko pibotia, eta bestia da Samikoiakua. Hola bentsat kontrol batera emango genduke. Eta azkiako hangoiko errementeixako pivotia ere hori igual, kendu ingo litzake. Hori da. Hori da. Hau da, helburu izango litzake pixkat, sarrerak eta pivotean kendu, kaliak laga zabalik, edozein emergentzia, edozein gauzan aurrian ere pasabidea horreteko libre, batetik hori, eta hau bestetik, eta hori denboriak ekarriko digu, jendia otxutzia, naiz da zabalik egon, ezin nahi sartu. Eta sartzen nahi, lehenengoen abisua jasoko dut, bigarrenian bai, hirugarrenian seguru abisua jasoko dut berriz, laugarrenian ja 18 euroko multia egeuko zat. Zeba, nire terkedade sartu nahielako, sartu ezin dan toki baten. Baina bai, pivotiena da, katxondeua, arazua, hor gauza askotik likez, ez? Lehen zeok esan dizuna ez, eozein edaka, unibertsala da, eta gero jende asko daka, zer nik ulertzen dut, auzuan bizidian herritxarrak, karga deskarretxeko ere bihar duela ura bat. Horren, erabilpen hon bat egingo bat ginuke, altzatu, iriki, erten kotxetik sartu barrura, eta hori molestiz asko da, behin iriki detenian ja, pasatzen dut kotxian, eta lagatzen dut, itxigabe orduan, atzetikan, sartzen dena, bia, libre. Piskat hori kontrolatzeko, herri guztiak bide hori sartzen poliki-poliki, eta gu ere, horretan hori aztertzen gabitz, enpresa ezberdinekin, nola hiri. Hori diru asuntua da, bai. Baina, denunzia bi ipini eskero pivotiak entziarren, kendu bihar ez dabenak, nahiko esengo loitzak danak errespetatzeko. Segiruan zabaltzen da. Ez da itxen ezer. Eta berdina gertatzen zaku, eta hori oandikan hori gero ere etorrikoa. Baina, bai, aztertzen ari gehala, soluzio bat bihar doalakuan, rotondan mitzat oso oizku izaten da. Beste puntuetan, ez dakitxe esaten, baina esango nuke toki batzuetan ala izango dela. Zakarpotuen parian, kotxiak laga. Noiz? Eta kamionan ordutegi barruan, ez da? Eta gero, esaten dugu, mankomunidadiak ez doala ondotxin bere lana, eta, batzuetan igual motiboak eukikeu hori esateko. Baina askotan, ikusten dugu goizeko behatzietan, zaborra pilauta ez da ikusten, jasotzen dugu, azalian dagoen hori, kamion txikisakin, mea kontenedora beha jaso gabe, zeba, kamionak ezin izan doalako jaso, zeba, kotxe bat euki doalako parian. Orduan, kamarak, beti ere, eta hori azpimarratu behar da, kamarak beti ere, kotxien matrikulak detektatzeko kamarak. Ez jendian, guk ez nahi jendian zehazta, kontrolik. Eta gaina legez ezilik egin. Baina, kotxiek eta hor, oztopatzen duten dira zen kotxien bila juteko eta otxura horrek kentzeko. Ze pivotiakin bezala, edukiontzietan, zakarkotuetan eta arazo hundixak eukitzen ditugu. Ez da bango kontua, hori betiko kontua. Hori be oso argi ikusten da hor. Hori problemi hori. Ez que etortzen da autobusa eta ez daka aparkatzeko loko dut. Da jentia bire erdixan lagatzen dau. Hala da. Hori, laga eskero danok itxen dugu, Lagatzen badabe, hala, neupe bai. Bueno, gero beste gauza txiki batzuk. Bota.
hemen plazan gainekaldian, hor bada petril bat, Bai. Bai. kalian sartzen. Sabil plaza gainean, Bai. goiko Bai. kalian, konde Hor kalian. barandila bat, gaizki ikusten duzue ala zer. Petraian? Petraila kenduta. Petraiak kendu. Pasuak irabaziko luke 20 zentimetro. Gitxienez. Da kotxia sartu alizeteko. Hor, kotxiek ibiltzia? Hor bizigara no, bai. Aiatzen zate beraino, bai, kar. Claro, Tikan baino goitxik, bai. Trastiak ekarri, otara, Bai, eta hor eskaria... ez dakit, Hor azkeneko nik egon zan justo ausokide batekin, eta batez ere baitxere, komentatzen igual zati bat kendu, hori honetan apareja horrekin begira, zati bat edo kendu den honola intzinken, ze ambulantziak ez diak abitzen. Ambulantzia aiatzen da... Lehen komentatu zuenean, Bai. ambulantzia, bai, problemia da. Benjaminen pare artea aiatzen da, baina hortikan bera ez da sartzen orduan. Hori ebitatzeko, Geratuko litzake punto bat hor, bakarrik, baina hori bakarrik. Zer bestelan joan bia zara, isa 10 metruan, espilua laga, ez laga. Bai. Agatu, hori etorri zelako badakigu. Bai, bai. Claro. Claro. Bestela, nik lehenengo aldi zentzutzen deten hori, Post galanta hartu dut entera honitzanean hau egoela. Da disgustua, hemen 6 persona dutia. Bai. Osea, ez dakit. Gero tabernanek kontua kontatzera dato zuri? Hombre, hemen tokisa. Bueno, beste bat. Baina bada aukeri etxetik egire jarraitzeko, eta batzuk bihar bada egongo dira horre... Bueno, beste bat. Bertan kalian, bombilla bat dago isotuta matau, urte terdixan, ero. Konde kalian? Bai, 17 pixan. Isotuta matau. Bai. Hori makina bat behider biztu dugu. Hor, hemen eskinan eskilaran ikusi neban onjala, ez dakit, 6 hilabete gehiago. Bat, bombilla bat ipintzen da. Koño, herriko bombilla ipintzen da, baitxa. Koño, hortxe tokixan, kinarraka dabil. Bale, ondo dago. Baina, ez dakit. Gaur arte. Dakit. Bale, jasota behatzen da. Igual are bombilla lego son bombilla koño, igual beste osokiko du beak edo. Bai. Beste bat kontakutzuet. Bai. Moilan lauak eta saltze itxuen hori kantoioi, hor sarrera badago, sarrera txiki bat. Eskilara azpixan, daoz 3 garaje ero. Koxarte hona leku. Bai. Han eskilarak igotzeko. Bueno, han goixan, lehenao, euen hormati datorren urak hartzeko, potzu moroko batein ja, da gero tuberisia, desaguera, berutz. Hor bat emate jardina, lurra gota eta lora batzuk ipini zituen. Oin, hau hormantziare igotzen daben bedarrok eta dana jositxa dago. Ura dator eskileretan bera. Da eskileretan bera eta jausten dia, garajeko persiana dozen, ura dana goitxi bera. Euruxa danean, da argazkixa badaka nahi bozu ikustia gero. Esto, dana zikina dago eskilarak eta, sasixak eta dana. En fin, ura ebitau albada, hortik jaustia, ondo ongo litzake. Beste bat, txakurrena komentau zue. Bai. Txakurrendako oin identifikazioa ipini duzue, baina txakurran Jabian izena, geixen bat, ez? Eta elbidea eta bar. Txakurrak batzuek bosalakin ibili dia. Batzuk bai. Hori legioi da generala. Bai. Da hemen txakurrak ikusten dira personean morokuak, da bosali barik. Neri pasauatan behin, ni neure txakurrak imoilan, etorria eta nolan txalan moroko txakur bat gainera, nire gainean ibili izan, kriston ainkaria belaunian, atzeruzka joan itzan, ebaixa buruan, mendarora, da, juezera, denunzia hori neban, juezera joan ginen. Amaitxu eban esaten, ni jueza engaina hori nebala. Holako txe persona doz batzuek, errexean. Esan gura hot, ez bakarri personian agilxa, sino txakurra, segun zelandan,
beste norma batzuk eukibia gutxo. Hala da. Da, txakurran liburu aukibia daut. Hori be legekua da. Bai. Txakurran gai honekin gabiltz, hainbat hilabetetan, ni aztikan. Bai. Badakizu ordenantza berrisa jarri deu, etxieta zabaldu deu eskuliburuak, oan, epe bat eman deu erroldatzeko txakurdanak udaletxian, eta ja epe motzian udaltzainekin bagebiz bilerak etxen ja, kontrolatzeko. Kontrolatu ingo da, bosala, uala, berdegune danetan jarriko diaz kartelak, katuen kolonia danetan jarriko dia kartelak hori ja badator. Txakurgunia ere, ezagutuko dezuan, Santa Batan ere amaitzi ardo, gauza batzu falta die ipintzeko, baina epe oso motzian ja kontrolatzen hasiko gara. Nahi izan deu lehenengo etxedan eta bialdu araudixa zein laburtuta, bai? Eta erroldatzeko eman da epe bat, baina oso denbora gutxi barru ja hasiko gara aktuatzen. Ni egiz esan, hemen ibiltzen nahi, baina onjala 10 batek komentari zuen, joztan. Txakurren hau eta hau dagoela. Da, koño, ez dakitzetela ezer. Da, emostan hori horrezoi partido duzu, noiz. Bai. Ez dakit. Nien itzan entero. Da, bueno, etxian dakate iruateko udaletxera ontxe. Hori da, errondatzeko. Nik uste hor, han, bere txakurran identifikazioak egin datoz beste dato batzuk. Da nik uste dut ondo dauela, dato dana jakin, ez? Ez bakarrik ez dana jakin behar. Agirizia nun bizidan da, bar. Sino que txakurrak batzuek, ez dakit, bosala terri horri joan bidako da. APP dianak animal, potenzial. Han ipiniko dau. Antirrabikia hori batzuek hartu inbiako dabe. Haben Euskal Herrian ez dut uste obligazioa da nik. Txip irakurketa ingo da. Baina dakanak ipine deixela. Ez dakanak ez. Ez, beste dato batzupe aukitzia ez da ona. Hori itxuraz da oso garrantzitsua txip zenbakia. Txip irakurketa ingo da. Hori txakurraren matrikula moduko bada. Txipa obligatorizua da. Eta guk ez dut uste dakaunik hori kartilak eta jakin biharrik eta ezigitzu biharrik bakunak eta ipinitxa dozen. Baina txipa ez ontzeko bai. Eta ero txip horrek erakutziko deu zer dakan da zer ez dakan eta zer antzukizun dakan jabiak. Baina udal mailan hori zeuek ibilizatek iso lantzen, nien ibili geixi lantzen hortan, udal mailan guk bilatu nahi duguna da, pixkat errolda bat etxia, herriko txakur danak jasotzia, txipen bitxartez badakigu zintzu dian, baina geuke zerrendatzia eta garoak esan dan bezala, udaltzainan lana errazteko ere tresna bat gehiago ukitzeko, ezta? Baina txakurren gaixan bezala pivotiak aipatu deu da kotxiak gaizkia parkauta eta azkenian jendian zuk eta bisok txakurra dakau eta bakigu zelibiltzen gehan txakurrakin eta situazio gobernatzen badezu txakurrakin ez da oten arazuik. Baina norpiak gobernatu bihu situazio hori ez da. Eta txarra izaten da, libre lagatzia eta beti libre eta, nire askatasuna eukiketen momentu baten. Baina nire askatasuna amaitxu behar da, bestien kaltia sortu leikenian, ez? Azkenian, esan dut, jendian jarrerak baldintzatzen doala dana. Zeba hon behar da txakurren araudi bat, jendia ez talak ondo portatzen. Zentzuz jokatuko bain dudanok, zentzu baten barruan, elbitzak ebiarko. Miazke pivotiak ere zentzu batekin erabiliko balia, edo herriko zarrerak zentzu batekin erabiliko balia, edo zaborren edukiontzien aurre alde hori zentzu batekin erabiliko balitz, ez ginen egongo arazonek aipatzen ez. Baina zoritxarrez, gure jokabidia ez da izaten zentzuzkoa. Eta horren, etorri behar da, arautzia, jarraitzia, kontrolatzia, eta isunak ere bere funtzioa hartzen dugu prozesu honetan. Da, penia da, baina ala da. Ala da. Bale, eskerrik asko. Posten nahi, Zeuri. aukitzi harri. Bale. Bueno, ixixa juntzat, baina, eske pivotien horrekin, neun joan esatea ere,
asko dala norpeak zer eitzen doan, ardura. Ze, berdin ikusi den neuk ere, Zabalik, eta goiko plazak hori, uste berri niri iruditzat fenomeno, kendu eta ipini etxen dezulako. Inoiz, niri gertatu zait, nik ez dakat giltzik, eskatu noan bere denboran, udaletxian esan zien, garajek espaldin banakan ezin dela. Eta nik eixen bat nahi noan, askotan erozketi etxen dezu, eta kotxian eramatezu gauzak eixenak, eta orduan, alizateko, naiz eta nik pentsatzen dut, ordutegi bat egun biharko litzakela errespetatzekoa. Ez nahi pasatuko, eguardiko 12 txerretan ordu batan goiko plazatik, neuk nahi detelako orduan txen, eta maidanak ipinitza, hori entenitzen den neuk. Zentzu baten barruan. Zentzu baten barruan. Baina, adibidez, lehen lanetik etortzen izanean, adibidez, hori arratzaldeko 3etan karga-kargain da, 3 bat buelten behar samikoiatik neure etxeko horra, potentian kanean, taula. Ez ziren eman bere denboran, da nik ez dakat giltzik Zabalik baldin bado, batzutan egoten da, ipinitxa, baina Zabalik. Ni neuk ikusten baldin metero harta, aprobetxatu izan dut, ireki eta gero ipini. Hori bai, gero ipini. Eta hori do, norpean gain. Bai. Menon bihar behar pixkate jendiei errestasunak emateko, ez da? Eta alde zarrien bizizatenok, bakizuen bizizaten. Eta zeuk esan dezuna, atzaldeko 6etan zapatu baten ez dut uste hasiko zatenik kotxiekin sartzen etxeaino, espada, gertaulik eta etxeko baten magaixoi dauela, eta eman bizu mendaroa, haren bila juteko, zentzuzko gauzardi horrek. Orduan, nik uste lehen esan dugun kamara bidezko zauri, kaliak danak egotia Zabalik, aldi berian itxitxa, pibote gabe itxitxa kaliak, geure erabilerak itxitxa eta irikitxa. Orduan hori denboriekin lortuko dugu. Nik uste beste hainbat herrintxan ere hola funtzionatzen datoz azken gurtietan, eta otxura aldaketak eta hoxe dakarra ikasi biharra, baina ikasiko dugu. Eta nik uste hori mesedegarri izango dela. Ambulantziak, suhiltzaileak, askotan gertatu izan da, hau eta pigotiak itene. Eta eragozpena. Kalia Zabali baldin badot, zup handi ju eura. Adibidez, atxitxin kalian ambulantzia ez da sartzen. Hori ez, ambulantzia sartzen da, goiti berako ararte, eta gero, egin esan duen, leku benekoan, eta kamiliakin etorri eta kamiliakin. Baina horrek ez daka erremisek. Gero beste gauza nahi noen esan, ez da txetxinkalekua, baina da erabileria neu dakatelako kotxia gainaneko aparkaleku hortan sartzen dut, hor, ertetzeakuen aparkalekutik, lehen, sakar horrek, kontenedoriak, auretxe zeuen biztia. Guain, handixauak eta eskinoro zipinitza, eta arek espiluak badoz, alde batekuak, Samieleko alde hortakuak, baina eske bestia ikusin behar dezu. Porque esto ez dakazu posibilitateik beste aldeti datorzenak muturra, neuria da? Muturra kotxiena, atea behar dezu, deixente. Eta guain ipini deuen kontenedore honekin, iruditzat asko eixo da. Hori pixkat datorren hastien, urrengoan dakagu bilera etxen dauna eman komunidadiak egin bila bete den, jarrapen bilerak, eta gai bezala badakau eta burakin izketan egin dugu, jarri dira hor, ondia soterratuak endu eta bestelakoa jarri da, orduan, ze posibilidad dagoen, pixkat eskalon hartu ipintzia, txokotik anzatu zenean, papelena dagoen lehenengua hori bai hon behar da oso pegatua kaminuai, atzetikan pasau diartzea, baina gero bestiak poliki-poliki, lortzen malmagu pixkat distantziatia kaminotikan, bestelatik bizibilidadia lortuko dugu. Hor nik ustean dezeo, edo bestela espillo gibiniako dira ondixauak edo... Eta gero galdetu nahi nizuen, aber, sakarren asuntua, badauan, estadistikaiko, badauan datoik edo, honea jundan mutriku edo ez.
porque pandemia denboria eta ja da, ja hori gero giltzak, tarjetak eta horredanak kendu zian, eta ez dakit berreskuratzeko asmuik arei badauan, edo zela dabilen asunto hori. Piskat datua dian enean, piskat geixo da, mankomunitate mailan edo mutriku deba bateratu horretan, ez du mutrikukua bakarrik. Zaten da, hobetzen dijuala aura, beziklatzen maila mejoratzen dijuala, baina beti ere mankomunitateak eman dituen datuen arabera, ala omen da. Txartelena bai, txartelen egin izan, kendu zan, aprobetxatu zan, pixkat COVID-en honekin, kendu eta jendia erabilera errazteko, aztertu beharko da mankomunitatean, berriz ipintzeko asmoi badauan, edo ez dauan, edo zein jan bidea. Hondik horren inguruan ez da hitzikin. Lehen giltza egin izakuen, txartela, kendu zan, eta geixo ez da bueltatu hitz egitea gai horretaz. Eta datuen inguruan, datu orokorrak hobea dikoa zela, baina ez zuatzeko antxo momentuan ez da pasatuko dugu, eta... Anala galdetuko dugu. Handik berri honek, ez da balankia da punto. Hori da. Baina, hasi batean... Eta, nazkanti ere izan dik, baina, ala esan biegu, ala ixe dalako, iruditzen zat. Hortan ere, gure jarrera. Esan, edukiontzi batek zeba biegu txartelakin iriki. Gaizkitzen deulako. Eta gaizkitzen duanak, gaizkien bihar baldin badu, ez dakit, baina, esate bat hau, lemumian neurik gerratu esatelako, zegoen tapa oso irikitza, eta organikoan potuen ikusi alakotxe boltza beltz bat. Eta esatezu, hau ja, fuera, toma prosako, nahi jaztu balixo, hola jasotzen badegu ebintzat. Eta esatezu, bota biharra doara boltza beltza hundi eura. Hori zer da, zeik ez dagoelako, bale, baina ezke, giltza bale hori oso kapaz izango zen, iriki giltzakin eta boltza beltza bota. Hau da, gure jarrera da azkenia. Eta gauzak ondo etxeko, oite Antoniok esaten zuen, gauzak ondo etxia eta gaizkitxia berdin kostatzen da, saiatu ondo etxen ba. Eta gaizkin behar baldin baduzu, ez oztopatu edo ez kaltetu ondo etxen deguenen lana, ez? Baina eta dia jarrerak. Eta hori bezala, zakar potuetan, kaleko zakar poto txikixak, gauza txikixak botatzekoa, horra basuri ere boten behar da, Zakabitzen ez da gainela bat. Eta esatezu, hori da, beste gaiztak isa, o beste zela ditu, penia. Beste zela ditu, baina penia da. Mira, datuik ez dakau, laburtuta datuik ez dakau, eta gero gure kejia zana beti historia zana, eta ez da mankomunitateak horri ze soluzio aurre ikusten dion, baina mutrikuko datuik ez dakau, herrikoik bilketa etxen dalako deba mutriku. Horran, datu bilketa etxen da, kamiona pasatzen da debatik, zirkuitua daka deba mutriku, mendaro ez dakitz. Baina, deba mutriku behibintzat, eta gero juten da guztutzea. Horran, pixuak eta hartzeitzu herri bisitakuak. Eta gero, beste ize, zela etxen duen banaketa bat herrika, baina ez dira herriko datu zehatzak. Baina dozin kasutan... Hori poliki eskatzen ditu. Asmoa justu, datu, eta begirari horrek ere, pixka bueltak ematen gaixai, eta bidian eixu ipini, irikitzeko puntu horretan eixu beste sistema bat ipini kontroleako. Pixua, kontenedoren betetze mailak, eta guzti hori informatizazko era horreta, jakin dugu kontenedore bakutzean, eta uso bakutzean, eta toki bakutzean, zein janbidi hartzen dena. Eta ja, utzi jazue komentaixu bat etxen, eta komentaixua da, zaborrena, arrazundi badala toki danetan, eta mutriku bezalako herrixetan, haundixo handik. Dakaulako herri txikixa zena oso itxixa, ez da? Kale estuak, alde zarra, eta horrenak etxen dugu zaildu. Eta igual, hiriburuetako edukiontzia hundi horrek eta egokixak izan balik ez, herri txikixetako
zailtasunak ekartzen dizkigu. Eta eragozpenak, bai guretzat kudeatzaile moduan udalantzako eta herritxarrentzako zer esanik ez. Eta hori konstiente gea, bai. Baina, bueno, hori da errealidade bat dakauna. Bota gixo! Mila! Egon pixka Mila! Ez, baina... Mikrofonuen. Bai, hemen gozenak entzutzeu baina, etxekoak ere aitzia komeni. Bota Mila! Arratsalde hon, Bai, Berdin. Ez tegu adi ederra, baina aurrea, gaztia geata. Nik ez da gatolako gauza hondikan izateko zen, eta peni ematen ditxe. Beko plazan indioe, arrampa bat ederro eta gube betzelakoak ibiltzeko, plaza barrutikan, plaza ertetzeko. Merkatu plazako? Zer bezala, beko plazan egin dan... Plazatikan... Bai. Eta... Oan zebazetzen da, Antomoilak aparkatzen dugu, Osa barroa? Ez, arrampan. Aurrian. Arrampan. Eta arrampa hori, hain ondoro. Eta, egoten dago izetan, klaro, Antomoilak eren nun batxen aparkauen biako, ja. Baina ez da gehitxo hor ze erabaki hartuko leike, porque hori arropia... Ni pentsatzen dut, jende pixkat edadekoak, eta... Karruak, eta ume karruak, eta... Aldapatxo hori libre gehatzia litzake. Bai, zordo gero beste aldapia, anaiarte tabernari joana. Gainera arrapia beha bastante zabalara. Horek ez, Antomoilunak ere, ez diatanak nauzi berdinanak, diferentia, ja. Eta batek ebitzen da, besteak ebitzen da, eta hilaran. Eta askotan, tartien ongo balitzake tarti, baina ez tartik ere. Beuren ez pilu errespetatzen da bizakabo. Teinoekin pentsau ez. Bai, da ere hori libre eta lagazia. hori arrapa hori ikusten duena, Antomoilari joan aparkatzea konturatuko ora aurazetako oran Bai, kontu dugu ez? Hori da. Alek bedi dakintxo. A ber, ezileikein arrei batzuk, zoze... Hori xenengo gara beti. Bai. Bueno, pentsatuko dugu, Nikola... Pasilotxo bat ez? Azkar parea florero. Pasilotxo bat, nik izango, arrapia beha zabala da. Lorontzixak edo, jardinera bat edo, igual aurrian edo, bi erditxikan bidean. Arraiak ipintzen dira eta arraiak egiten dixo, jamon gitxit. Igual, ikusi nun pare bat lorontzi edo nun jarrileik ezen. Ez turburaka. Ez, baina Bixenta artetikan... Bixenta artetikan gitxiena pasatu izateko edo, bai. Ontzi bat eta beste ontzi bat, Antomoi bat aparkatzeko. Ez, bentsatazien ez, ja, esango litzake... Bueno, oain soluzioiko hain ez dut topoko. Baina begiratu dugu. Arazue bintzat... Nik izaten dut hori zen. Bai. Antomoi baten naura. Arazua jasota du. Bai. Ondo du bai jasota. Baina hor gero do beste rampa txiki bat, hor aldapa txiki bat, anaiarteke eta Aura no posible. Hortani joan, hori do oso labaina, baina urrengo aztian bertan tratamentu emango zako, ze labain kortasuna hori kentzeko. Dana dala horren nahiko malda hundixa daka, eta besti egokixo da zuentzako. Orduan, begiratuko deu zelan aldeune, irten bide eman honi. Ari esan gabe nundagoan, danokara joten geha, Bai, malda txikixo daka bestiak eta, bai. Eta feniara, gauza ondoro zenaken ja, espektau. Ondo Mila, bai. Eta oan hori, loretsu aurrian dauan piboti hori. Bai. Por ejemplo, zurengo dendaparien ipintzia zer? Galderiera, loretsu aurrian beko plazi itxitzeko jartzen dian pibote horrek esaten duzu. Loretsu aurrian duzenak. Horren dendako aurrean anipintzen bali behu, ez dugu bakarrik itxitzen plaza, erteria, baizik eta karnizikako aldapi ere bai. Ni pentsatzen horretxikan da, bala horre karnazise honera nor kamiona nahiko gore. Karnazisea, gehor... Eta gero aparte garajia dos... Garaje dos pare bat edo beste baro, nio aztertu lehik. Bai, baina bueno... Baina, behian itxitzen bada, horrek ez da zentzuk. Hori izatu da. Pikarrenekoan ipintzen bada? Bai. Pikarreneko badu, ja? Bai, badu. Pikarreneko Ez que... Begiratuko deu, bai. Nik izan dut, loretsuko hori, por ejemplo, kendu, porque hori ira plazitzitzeko bakarrik. Bai, eta goz esaten behian, hor... Eta nahi dut esan, gero, bai.
Baina gero, plazitzeko, baina gero, antomoiak aparkatzen dugu atzian. Ja. Pibotoren atzian? Bai. Claro. Aiatu balike, kotxie beti, azken puntuaino. Ez? Bai, pixkate behar izan daun biretikan, ez? Tendiak entzen dugu beko pivotia, estanko horreko pivotiak entzen dugu, eta haber noaino alnahi da dugu. Etxeaino, kotxien nahi dugun horretan. Oten dugu pare bat antomoia aparkau, nik esan dut, antomoia nun batxen aparkau behar dira. Baina ardura pixkatekin, Bai. Ardura pixkatekin. Hori igual ez da eskribitzeko gauzia, Baina, haber ikusi zauek, ze irutu zatzuen. Bai, jasota. Behian markauko bazen dukie. Mikrofonua pasatu. Zein ja, kotxe. Markauko bazen dukie zein ja invaliduen dako kotxiak da zuen moroko huekuak. Marka hueko bat da disko bat ipine. Baina ez kotxea aparkatzeko zino, pasabidia dauelagan. Hori da. Behian markau da disko bat ipine. Da kotxe bik lagatzen da benian, da denuzia hartu, hori libre ongo da gero. Eske, denuzia... Denuzia ipintzia zetako dau, hori ipinitza. Gentia zuzentzeko. Bestelan, jai dau. Bestelan jai dau. Así que... Holan izen bida da. Eta gero, ez emane hori. Bai, hartu mila, bestela ez zaintzutzen etxetik. Beste gauzatxo bat, plaza sartzeko bi arrampa txiki, biko plaza sartzeko, no? Ba, oan egualdi txarrero, eta bixadoz libre. Baina egualdi edarra itxen da banean, han komentatu nizun zuri, baten, Loretxe horreko rampaura, Loretxok ipintzen da banean, Maixak, ez topat. Ni ez ni kontra Loretxo, Ez. Errespetatzeko bakarrik arrampia. Bai, Loretxo parian plaza. Dos birrampa plaza sartzeko. Loretxok ipintzen da banean, naura. Eta, rampaura errespetatziaka. Han ez ipitzi, mairikan zerutzi. Bai, pasaria bintzat. Bai. Pasaria gaura. Baina ipintzen dut, justo bai bat. Bai. Hor rampa bakarra do, ez da? Bea da bakarrik, ez? Aldapatxua, edo arutzo ere bado. Bigarrena do. Zabalen parian, da bestera hori. Baina hori pintzen dut, Begiratuko, zuri terrazak ere taberna bakutzak bere eremua daka, eta bueno, igual pixkat, hori da, igual arutzo beste aldapatxo bat, hori da. Bai, jasota, Amila. Ez, baina... Estialako gauza olakuak... Ez, baina, importantia dira. Eta zuretzat dian bezala jende askorentzat dira. Eta igual guretzat ez, eta nik beti esatetena. Noiz konturatzen geha gauza baten biharrakin, sentitzen desunian. Gu juten bagea, hemen gozen dano juten bagea beko plaza, azte betian, egunero juten bagea, pin. Gu igual ez gara konturauko zure biharrakin. Guk ez dakaulako bihar hori. Baina zuri entzun da, danok esangoan duke, bai, klaro, eske normala da. Bia, entzun degulako, esateu normala da. Esateu, klaro, eske, beste egoera bate, edo ume txiki batekin jungo banitz, edo nire ama karruan baleo eta amai bultzaka, hor bantxe konturatuko nintzakeni. Bixen bitxartian, altzauko noan koskia, eta enintzan konturako. Horren gozkin karru bai, eta koskia pasan. Bai, baina, han geho baleo soluzio bat postuko nintzake. Horren, respetatzia bakarrik. Bueno, hori da, hori ba. Bai. Ondoro. Ondo, Mila. Hori da, ze rampan kontu honekin esan doanean, ni akordatu nahi, behin, Samikoiako komunak, badake, beuron, sarreria rampiakin. Baina, klaro, han aparkatzen dira lau kotxe. Eta kotxean, olako tramo bat, atzeo baldimaro, akao, ez da sartzen burbildun zilek, eta esatezuan, eske, hau ondoro inda, baina... Kotxean, bai, errespetatu. Oain pivotia du?
han ez do pivotek. Ez do? Han rampa hartan ez. Osea, arazo berdina do. Bai. Arazori kotxiak espegu aparkatzen bihardan bezala. Bihardan bezala aparkatzen baldin behobe, pintxauta do. Bai. Eta bihardan bezala Iaz pintzatu arraia genuen. zuri haura Bai. errespetatzen bezu, Bai. rampia ondo do. Baina, Baina arraia zurixa baino, arutzo, ipintzen baldin bezu, zatitxo bat, Bai, ja fastixo. eske, Bai. ez do. Zoritxarrez, erreixa pibotez betetzen. Zenbat pibote, Bai. zenbat pibote. Pibotez bete-betein da, gero beste gauza bat esatezu, jode. Oinez dijoazenak ere, piboti egin hankasgona miltzeko ere baria ba, Baina, Erki, bueno, orduan lehen esan duen bezala, hemen batu zaten oketa komentatu dezue, bina, dakauz baitxaren batetik ekarpenak buzoian jaso ditugunak, eta orduan, igual etxetik ere badabiz aitzen eta erantzunengo ditugu horrek. Bai. Eta gero, ondoren, pasatuko gea, online dagoan jendiak zoze balin baka galdetzeko edo, haren galderak eta entzungo ditugu eta komentagu, kego dugu. Orduan, buzoian jasotakoak... Lehenengoakin hasiko nahi, bai. Irati solupe bialdu digu, 3 orduan. Tranpakalea, batez ere, Montalibet jauregiti behera, zikina eta irristakorra egoten da askotan. Hemen komentatu, kale asko kartxerrakin pasatzen ditugu, baina aurten dakaula asmoa aldezarrian dekapadora sartzeko. Azkenengo 2 urtietan, periferixan ibiligea geixo, baina honek dekapadorak etxen duena da kalia garbitzu. Orduan irati hau ere apuntatuko dugu eta dekapadora ezin baldin bada sartu, ze bihar bada malda ondixo isadaka trampakaliak, kartxerrakin garbitzuko genduke. Montalibet jauregiaren azpiko berdegunea, 2 igogailuak batzen dituen pasabidea, oso gutxi zaindut egoten da, belarra gehiagia hasten da zona honetan beti, oso zikin dagoenean pasatzen dira mostera, eta argitasunik ez dago batere, oso leku iluna geratzen da gauetan. Komenigarri izango litzateke, belarra gehiagotan mostea. Alboka, txalaparta eta bar inguruetan bezala. Bai, bedarra hasten da hemen, eta leku danetan batez ere udaberri, uda sasoian, da brigadi ibiltzen da topian lanian, da batzutan berandu xamarra jatzen geha. Baina, kontutan eukiko dugu. Eta argiterixan inguruan, eskerrik asko, baina identifikatuta gendukan puntu hau, nahiko puntu beltza gehatzen da, orduan asmoa da, foko bat edo 2 jartzia bertan, da argitxasun ematia gune horri. Aurrekontuak eskatuta ditugu, eta, ia epe motzian jartzen daune argisa bertan. Beheko plazako aterpea, garbi mantentzea, askotan zikin egoten degunetan. Bai, hau ere, saiatzen geha, kartxerra pasatzen dugu, argiteri geixo ere jarri dugu aurten, eta, jarraitzuko dugu zarrixo garbitzen. Gero beste bat ere badakau, eta ipintzen da, nire iritziz, burumendiko aparkalekua asfaltatu eta marrakin edozein parkin bezala markatzea lagungarri izango litzateke batez ere udarako. Hor hartzen dugu, zerrendan apuntatzen dugu, ea ze buelta aldixon eman. Joan den urtien maien ginen zan pixkat todo uno edo ondarra grabiakin pixkat inguruarekin ere ez esatiaren oso gogorreixa, baina beti kontutan eduki behar dela ez da udalaren eremua. Eremu pribatua da, guk hor udan alkilatu egiten du, etxen dugu udalak parkin bezala erabili etxeko, emago iso bueltatxo bat, haber ze aldeunin aparkaleko horrekin. Piskat hobetu edo piskate... Bai, da bide batez aprobetxatu nahi desateko horre argiterixa jartzeko aurrekontuak eskatuta ditugula, nahiko ilun gehatzen da burumendiko etxiak eta flisgain arteko eremu hori dana. Orduan horre badakau asmoa argisa jartzeko. Eta batxere badakau, beste idatzi bat, honek erderaz esaten dugu, inguruentako haure da, eta pintzeu limpieza con mayor frecuencia de las calles, ez pixkat garbidiketaren inguruan, kaskua bada isa egunero pasatzen da gunia, eta honei ere pixkat komentatu ez, askotan pasatzen geha, eta baina gelitxuleike horre sakarak eta bat, eta badakau, lehen izan duen bezala, dekapadora aldezarrian sartzeko asmoa oango bueltan urtarrian gabona pasute izango dugu, hande bandabil eta gero etorko duna, eta kale batzu emango dixau aura berez, garbiketa sakona,
askotan eskubiakin bakarrik pasatuta, kentzen dizu ondixena, baina hor gelitzen da askotan, txixa edo, saiatuko horrek ere garbitzen. Una papeleren iparkale, saiatuko oso denbora gitxixan ipintzeko gauzi esan leikelako, eta más iluminación en iparkale. Nos quedamos a medias, al anochecer, y se apagan de vez en cuando. Buelta bat emango dixau, esan dizunan kondekalian txirrik itxarraka da biena rebisatzea juten ganean, rebisatuko ditxo amengoak funditxuta dozen, edo geixon biharra dauan, edo, pixkat, honen idatzixa bide horretaren dihua. Eta aurre saio sakunak honetxe dira, ezta? Bai, beraz ez dakit online galdera gehiago baduzen, bat ere ez da sartu. Bueno, bentsat... Aukeri eman bentsat, bixar arte edo urrengo gunetan ere galderak bialdu nahi baldin badugu, bixar ere hemen izango gea, beste kale batzutako jendiakin, beraz, bialtzeko lasai. Eta zelan aldezarrian gabiltzen, bai komentatu nahi genduke, eskuartean badakaula Atxitxin kaleko irisgarritasunan inguruko plan bat, nahi dugu proiektu batein horre, irisgarri jartzeko, ez? Gure helburua zein da? Mutrikuar danok, entzuz puntatikan, moiaino edo dike puntaino, eroso junalizatia eta inolako, eta santa bat, punto daneta, inolako oztopoi gabe. Orduan, Atxitxin kalian, gabiltzela proiektu bat etxeko asmoa dakaula irisgarritasunan inguruan. Merkatu plaza kanpuan, ludoteka kanpuan ere, horre kontenedorak endu dia San Agustinea, baina arrazoi nagusi xador ludotekia daualako eta nahi dalako irisgarri jarri eta rampa bat aldapa baten. Eta itxurri paretikan, engo genduke arrelauza jarri, erdiko kalian dakon bezala hori harri laua, arrelauza jarri itxurri paretikan, sarreri emanaz merkatu plaza eta baitza ludoteka berta ere. Eta amaitzeko komentatu leku labainak, labainkortasunan tratamenduak eman ditugula aurten frontoiko kalian, hasi komun publiko paretik udaletxe ondotikan eta Zubiaga plazaino, Barrenkale kaleko arrelauza danian ere eman deula, Beko plazako aterpian, eta Atxukaleko tunelian, Atxukale arteko arrelauzan ere tratamendu eman degula, eta gero goi partean Jose Maria Alzibar eskerraldian, baitza ere. Eta urrengo urterako ere identifikatzen nahi gehala beste gune batzuk, labainkortasun hau kentzeko. Nire parteteko betxek. Piskat zentroai kaskuai begira, piskat San Agustineako kale bat oso geizki dauan kale bada San Agustin kalia, orduan ari gala proiektua preparatzen, horren hori berritzeko, irisgarritxa etxeko jendiantzat, beti ere jakindere kotxek hiliko dela, baina piskat pixua hartuaz jendiak, bitxinaz hori hobetzeko. Oinezko hilentasune emanaz. Ordozen azerak, asfaltua eta guzti hori... Horregozen hasi eta eroskin amatxo. Eroskin amatxo. Hori ari gara proiektu etxen. Gero berri ikusikoa ez, zela planteatzen da, baina bueno. Ordozen espaloi txiki horrek eta zeak kun eta handi horrek eta pixkat irisgarri pintzeko. Untzen aztien esan itzan, bakuni hartzen. Ambulatu izan. Ambulatu izan. Eta, ondo jonitzani goiko plazarte. Goiko plazarte, ondo. Neurearekin. Baina goiko plazatikan, elizatzea hura, pasillo bat, etxian, pasillo batzeko, ez duz metro asko bat. Eta hura, pixka dezileik ambulatu joan dikuen pendietzako pixka... Goiko plazatikan, egukatzeko. Bai. Gero beste hando pasillo baura, zeria. Etxiena, etxiakoa. Araña ez duz metro asko bat. Araña zileik nolako... Irisgarri jarri, esaten duzu. Guken geu txistian esaten zuen bezala, apunta. Apunta duen. Barkatu, Ez, nik usten dut... Nik usten dut mila irisgarritxasun planian zuekin batu ginean, argi gelitxuna esan adokina dauan punto guztiai buelta bat emoiatzekola. Garoak esan dugu Atxitxin kalia, baina pixkat da dana, gure asmoa
ez da amendikan eta urtea gauzatuko, baina da aurrea begira adokina dagoen tokizan, eta ez adokina dagoen tokizan bakarrik askotan aserak eta gauza hori guztiak ez ditxun ikusten lehen esan deun, hori ez, beko plaza altzatzeko pusketa hori, olakuak guk ez ditxunek ikusten, baina zue benetan sufritzen ditxunak horrek mejoratzea. Eta, arlauz esaten daunean atxitxinkalia da, jendia eskaeria dagoelako, eta... Bai hori, ambulatizoko birigara gero, Hori, baina... Bai. Moandala... Zantzik nore karritxuak katira, adopinen, koini. Lehen, Benito gaipatu du, 7 urte edo badiala kalia zabaldu zala, ez da? Arena 7 urte baldin baia, 9 urte etorrekoia, ja dagoeneko beteta espadoz bintzat. Olako bilera baten, udaletxean egin orduan, olako bilera baten, milak beak esan zuen, beko plazatik gara, eta gaur egun, erdiko kalian dakau autopista txiki bat, mundu guztiak hartzen duana, modu inkonstientian ere beti, taka, jutenga, laura, eroso ibiltzen galako, ez da? Eta hori izan zen, olako batzar baten, milak behonek komentau zualako arazo hori ikusten zuala, eta etzan izan erantzun azkar bat, urte batzuk jun bihar izan zian, edo etorren bihar izan zian, einal izateko, baina azkenian eintzan, eta gaur egun nik uste jendeak asko eskertzen doala hori, ez da? Añako ere bai zeuri eskartzen dut, zekulistu ez dut eman da. Makina bat aldiz eman dut. Ez nahi azpertzen ezaten, eta askotan adibide bezala ipintzet, olako batzarretan, olako komentaixuek ertetzeu eta olako batzarretan ertetzen espadeue, igual tabernan komentatuko bere lagunen artian. Ondongo litzake hori, baina gureana ez da iatzen da. Bueno, gureana iatzen bada gero denporiekin lortzen dira gauzak. Orduan, Rubenek esan duen bezala, irisgarritasun plana intzanian, bilera batzuk eta intzian, bilera bat izan zen espezifikua gauzak beste modu batean bizi dezuenen artian, eta dokumentuan zein gozo handik, baina pentsatzen dugu han jasoko diazela olako gauzak ere. Eta importantia da zuen ekarpena, lehen esan detena, goiko plazatikan ambulatoixua juten ganian, ambulatoixua nik ez dut... Bai, ez lehenuo, bai, espalo irenio. Bai, Elizatzetik antak arutz juten ganian, adokintartian igual, hemen gozenok ondo jungo geha, baina importantia da jakitzia danok ez gehala ondo juten. Eta ondo juten ez diazen entzat, soluzioak bihar izateiala. Orduan, importantia da aipatzi hori. Ez da izan dezun, baina ez da geizki komentaixo hori itxia. Importantia da zuko hori komentaixo hori itxia. Goiko plaza, fenomeno, goiko plazia, horretarak zela gero igualia, etcétera. Baina gaina hartzen dezunean kanuto eta bizidan etxea horak... Bai, laboraleko kale hori. Hartzen dezunean, handikan, ez da ema bazko bat. Bai. Gero honetzen hori biratzen. Bai. Hau hori zera betxia da, Bai, eta ni hor goialdien bizi nahi, eta lanera utzian daula, edadeko jende askoekin kruzatzen nahi. Eta bat da kale bat ibiltzen dana. Eta gaina nik azkeneko batzarre arte ez nintzen konturatu ez, danak gaina esan zeuen, askotan esaten zeuen, handikaldian adokina do, baina bestak erdixan ez du adokinik, baina danak esaten dugu, hobe da leizatzia adokinakin, bestalde erdixa adokinik gabe baino, da lizuo da bestalde baina arazoak matematik edo ezintasunak asko ze okerro pasatzen dugu hortikan bajatzen, bestaldetik baino. Gainereiko rebueltari. Hori da. Nik izaten dut alderdi honeraka aldapa betxio. Bai, eta bestetik kotxiak horrek erten zuen ambulatoixoko errebueltiaz, eta nik usten zen, hori dolako egin da, eman da lehentasuna kotxiai. Hau da, lehentasuna eman dezagun kotxiai, eta oinezkuok algean neurrexan pasatuko, eta ez da pasatuko, odado dibujatuta eta odado eginda zati hori ere ez, osea, handauan ambulatoixoko kaitxik eta ambulatoixoko azera ura, esilike bajau, pioletakin espalmazikoa ez zintzik pasatu. Nada hori, ematezakolako garrantzi geixo, etxeakoan ematzakon garrantzi geixo. Automobiai, oinezkoi baino.
Ze bestelako soluzio batzu badazka, baina... Ikusiko zuean ze gertatzen da, porque askotan, nik uste eta seguruk ikusiko zuen, jendiak problema atakartzela bajatzeko, kamino bat, ez? Bai. Apunto, bai. Azkenik, baina gure txikixean ziripiekin da guten bajatzen izanean? Aixonoan kaminoa jun? Jende asko, edadeko jendia... Ez que ematen du, aurra berdina dela, baina kaminoa... Ez da berdina? Gaina nik uste dut... Kaminoa da Bai. Ambulatu isoko aldapan diorta. Ja. Ez ambulatu isoko sartzeko, baizik goruz superko. Goruz eta beruz. Goruz da, Beruz, ez que dos punto batzu sustau etxen dizuna hola bidatzen dizu eta... Izaskun, etxetikan bat ematen? Etxetikan bat emat, bai. Bai. Bai, batek galdetzen duena da, udalak kontrolatutako katu janlekoa jartzea eta zenbait personak leihoetatik elikagaiak, ontziak, plastikoak eta abar botatzea saihestea. Gertatzen den bezala, berdegunek zigintzen ditu. Saihestea, argi do. Jateko botatzen dela leihoetatikan, eta jatekoakin batea, ontzixak, plastikoak eta bar. Horrek bidiak, berdeguniak eta barrak zikintzen ditua zela, eta horren jatekoa emateko lekuak kontrolatzean kontu hori. Bai, lehen komentatu duen bezala hori da helburua, ez? Alde batetik berdegune danetan jarriko dira kartelak txakurren kakak eta jasoen behar diala, ualakin joan behar dela torre danak, eta kartel horiek gainera emango dugu izuna zenbateko izan aldan dela, 50 eurotik 1.500. Kartelien bertan jarriko da, ia jendia pixkat norbanakoak danok geure partetik jartzen duen. Da bestalde, katuen kolonio horietan ere identifikatuko dira kolonia desberdinak eta kartela jarriko dira, torre ere berdin. Hor, jaten eman ahalko dugu bakarrik, baimena dakenak. Beraz, mesedez, saiatu lehiotikan jateko botatzen, da inguruak eta bazterrak jarreko ja jateko poto berezi batzuk. Kolonio horretan... Kolonietan zona bakutzeko, dozen zona bakutzeko, jarriko da behakatuak jateko ora, egongo da jende bat, nire emango zuen pentsua, eman behar dion jatekoa, pixkatu hori, etxetikan botatzen dan, edo etxetikan ematen dizuen jateko hori dena. Hori da, kolonia bertan, eremuan bertan jarriko da. Eta horrere kartela jarriko dira, eta berdin, txakur berdegunetan jarriko den bezala, izunan baremua jarriko du, da 50 eurotik 300 euroa edo gutxi gora bera. Ia horrekin pixkat geixo lortzen duen danon artean. Barkatu gara, esan dezu samikoia, santa batan txakurren gunia, zein da? Han behian egin da? Bai, behian itxitura bat jarri da, eta gutxikan egin da bide etxo bat harritxindorrakin ez da. Orduan, noan asmoa da, goixan zarreran jarriko da itxurri bat, pertsonentzako eta behitxa txakurrentzako ere, behian bandeja bat eukiko dugu, eta behian egongo da aska bat txakurrak eranalizateko. Jabiak enbiarko dugu hankiakin eta urak ertengo du txakurrak eranalizateko. Horretaz aparte, txakurgunia behar bada ikusiko zen duen, zarreran pixkat arazua dakau, danado lokatza bazia, eta euri eta egualdi honekin mogendik eixo orduan dakau asmoa zarreriare pixkat txukuntzeko, eta danok egoki zartu alizateko bentzat. Horixe da txakurren egunia. Bai. Detaile bat ikuste dutan. Bai. Urrin dauela erritxi. Urruti. Urrin dauela. Beste idea honekan hagen itxeko. Sasoi bat pentsatzen eban. Parke bat egin. Asador bi, horrek egurrezko maitxa banku badakeno. Bai. Da, jentia bat kotxiak egin biekin jakoan. Eoteko. Txitsa dauen moruan. Eoteko leku bat. Zehan jauzteko posibilidade dagoen beko kamionora. Baina honi txitsa dago. Bai. Perfecto. Jentia joan, jarritxa egon, nahi badaue asador base. Hor mendixan badauz. Lautara edarrakin ja. Bai. Araz, zeinek igun laike, Bai. Bai. Guelkarroa. Bai. Da, en cambio,
hor pasialekua jente pilua da bit. Da izango litzake, Bueno, jasota geratuko da. Bai, hori bilera, hainbat bileren gendun. Bilera ikusteot, joaten az txakurra gendea bilian itxozta. Bueno, hartzen dut eta bada botabe eta listo. Bai, baina txakurren gunia da, txakurrak jolasteko, elkarrekin ibiltzeko, eta libre oteko ere, bai. Hau da, korreik gabe libre oteko, eta beren artean jolasteko, eta asmoa da, etorkizunean gaina, txakurren parke bat eitzeko, ez? Igual tubo bat, edo beurak ere bertan jolastu alizateko. Baina, bueno, etorkizunean inok ez daki horre. Dik ikusten eban, basialeke, leku bat, fenomenoa. Ba, jente asko, nautsixak. Ez da nire bere hauzen hauek, baina jente asko ibiltzen dago. Eta izango litzake, erozein alia horreiken aurra. Tokitxea, tego izateko. Mundiala. Eta txakurren dako, txakurra, gerda belekua, baina persona gehitxugo bihoko. Ez dizu entzuten zure txakurrak. Garra dakazu, garra dakazu, etxea jundakuen. Zango izu dikek, ze esate zuzuk. Bai, ez. Enteitzen da. Hor, iruditzen zat, oain artean hori izan da espazio bat, ez da erabili. Egon da zuaitzak eta landarak eta gauzak, baina ez da erabilgarri ez da. Bueno, ez erabiltzetikan, guain eman dixo erabilera bat. Erabilera bat eman dixo nian, hemen beste bigarren bat, nun agertzen da, ez, posible bezala. Niko lagotan beti esatet, guazen ikustea zela funtzionatzen duan erabilera honek, eta erabilera honek ondo funtzionatzen badu, fenomeno. Bestiara ondon gozan, baina honek ere balixo du. Honek ikusten deula ez dakala arrakastaik, beti do, gero aldatzia ez da, eta bueno, beste aukera batzuk aztertzia. Guazen ikustea, ze pasatzen da. Eta hau gehien bat ikusten zen txakurrantzako, ze uda sasoian txakurrak ondartzanetan ezin dibili, eta moia inguru dana ere gehatzako euri ukatuta. Orduan, gehien bat beurak ere eremu libre bat euki daixen. Eta importanti iruditzen zate esatia behitxare, esparru hori ez deula geuk erabaki hola pentsau eta hor, toki bat eta guazen horra. Hori gehiago izan da parte hartze prozesu bat eintzan txakur jabeekin. Hori da. Lehen hazen egizatea hainbat bilera ingen itxula, Mutribuko txakur jabien, taldiakin, eta horra erten zeuen kokapenan ideak, eta falta hori ere somatu zen orduan txen, Guazen ikustea zela... Hori da, auskalo, etorkizun hori da. Eta pixkan nik ustete hori ere proba esela jarri dugula, horrez ikusten zena, balimadaka jendeak ere bilia, eta eskaera gehiago balimadot, esaten kasen beste puntu batutan, seguletan zuzuk esan zuen, herri erdizan nezileikei, baina gaztainetan bizi dana, eta araño junbia da, bitxartean txakurrak pasatu dugu, baina eskuar pentsatu behar dugu, amendikan urrengo baten gaztainetan inguruan, edo toki batzuta irikitzea, eta toki ezberdinetan... Hori zan helburua, lekut ezberdinetan jartzea, baina hau da, froga moduan elengua. Eta lotuta, eoteko lekua eta aipatu dezunez, aurreten ustet dakaula turrentegiekin, ez da? Bai. Turrentegian, molia zarrekoan gainean, araztegi gainean, aurre nahi da pixkate, aurre eintzan bere momentuan inberritxan fenomeno gatu zen, baina gero galtzen funda. Eta horren nahi du, datorren urtian ustet, nahi du lehen hori pixkate bizi berrintxu edo, txukundu edo, buelta bat eman, ez da. Helburua, niri asado horre zan dizut, horrek pixka bilurra bateitz, zezua asuntua eta, baina bai bintzat eoteko toki bat, mai batzukin, da ara junda eoteko, eta zozeja, en fin. Eoteko leku bat, ez? Haura nahi dugu rekuperatu. Hori da. Lehendikan dauan gauza bat da, baina erabilera galduta dakana. Horran pixkat hori txukundu eta bere ematen dixon beste... Pixkat argitzapena ere pixkat mejoratu eta pixkat... Gainera jendeak erota geixo, kostako bidien da. Bai. Molla gero aldatzeko hori. Bai. Urtietan ez nahi pasau handik eta... Bai. Zarrixo. Asmua gendukan oain udazken... Hoi da. Bai. Asmua gendukan urtea amatxo baino lehenu udazkenian hori konpontzeko mai berrixa jarri, zubisak ere badak arazoa konpondu, argiterisa jarri, bedarra, dana txukundu.
Baina ikusi dugu egokixo zala bihar bada hurrengo urteko udaberrirako lagatzia, eta oain xiriguni pixkat txukundu, arpisa garbitzu, pintada kendu, hortan gabilkoan. Pixkat hor estankia dagoana berriz martxan jarri. Hori dagoan itxurri hori ia martxan jartzen deun eta garbi jartzen deun, da, bueno. Zer beste bat? Bihar da moduan jarri. Beste bat? Izasko ni bilan eman dixo gordo. Aktia jasota. Bai, bilan pixka zaila. Abila da baina. Bai, ez te komentexik ingo, horren arira. Bueno, hau haitxau da, gai hau haitxau da lehenuo, baina burumendiko batek galdetzen dugu, burumendiko argiztapena eskasa da eta tuneletan batzuetan ez dago argirik. Bai, karo, ez burumendin bakarrik, bestiane bai. Aparkaleko asfaltatzeko asmorik badago, udan hautsa etxetaraino ainatzen da. Bueno, horri erantzun dio. Bai, lehen erantzun dugu, bai. Erantzun dugu, askarren erantzun dugu, bueno, hartzen deula gure zer eginetan, apuntatzen dugu pixkate burumendiko aparkalekuena, joan dan urtean zan? Bai. Udoni begira, aurreko urtea begira, oso geizkizagoan, jendiak, jakotxiak ere, behia joten zoan faldoiak eta, orduan erabak izan, zehozin bihatzaiola, eta irteerak eta bertxuzian. Zarrere irteerak. Eta grabilia botazan pixkat ingurua, bueno, pixkat txukuntzeko ingurua, bueltatzen aberko dixagu, argido, ez da gure eremua, ez da udalaren eremu hori, eremu pribatua da, eta udalak alkilatu etxen dugu hori udako sasoirako kotxek eta aparkatu alizateko, baina, bueno, emango dixagu buelta bat, eta ikusiko. Eta argitarizan inguruan, bai, jaso dugu, urtean zehar jaso dugu eskaera hori, eta begiratzen goz, aurrekontu batzuk esku artean dakau, eta, bueno... Aurrekusten da jartzi. Bai, udia baino ja jarretxotia horre, argitarizan. Tuneletan, ez dakit zeintzuk dian tunelak, ez dakit errepidekuak dian, ala eskailera horretan esan leike, bixak esan leike ez, jarriko gehi harremanetan. Bai, horri bai bilizan temporada baten salto tetxen zoana, baina, bueno, azira batean konpondutzatik nizan, baina unikuzko dugu nago eixo bat. Eta beste galdera bat ere, bueno, beste proposamen bate badaka, aparkalekuan komuna jartzea ondo legoke. Askotan gauza itxusiak ikusten dira eta... Burumendiko aparkalekuan bertan. Apuntatzen? Bai, jasota. Ados. Jode, baina eske hori ere... Berriz ere guaz norbanakoan... Aparkalekura jatu behatzea estu azunian, behian daga zuzkuminak. Lanak egin da etorri, kotxe bila. Ja, bueno, vale. Behiandoz, ondartza sarreran piztina zabaleran ere beste biku mundoz. Eta bihar asko dukizko, igual flisariak trago bat hartu komunea pasatzeko. Bai, komunak badozela bertan. Hor gero baitxera autokarabanak otila. Horiz. Bai. Porque hori udaparteko obra. Bai. Vale, erki. Ondo irutzi ez da, Gero hor esan dugu argisa tunelian da zeharian, hor, bueno, xea komentaixu etxia, herri guztirako kontu bat da, eta da ikuste ez kontu bat, baina inen biharrekoa. Guk ikustegu hemen da argisak eta listo, argisa biztuta doz, argisa ematen digute eta posik da, no? Hala bihar data. Gero kaleko bombila bat atzen biztu kinuka ibilikoa, eta edo beste bat atzengoa eta egongoa lau hastian da sarre ongo horrekin, baina, bueno, bintzat argisa badakau, ez da, geixo gitxio. Baina argi horren atzian zer dagoen, badakigu, gu bai. Eta horre nahi dugu aurten, alegin berezi bat, herriko kuadro guztiak, herriko tirada guztiak, eta hori dana, aztertzeko, auditatzeko, auditorixak eta eta diru laguntzetaren nahi dugu jo, abere, pasatzen gehan batetikan argi sistemak ledea pasatu, hau da, konsumua txikitzeko batetik, nago bestetik efizientzian bila juteko. Lineak berritxuta, eta askotan ikusten dana da, kanpokua ez da. Ikuste ez dana, beha da importantio askotan. Eta horre nahi duen lan berezi bat. Orokorrien herriko zea guztiakin, kaleko argi guztiakin, eraikin publikoetan ebai, eta tuneletan
eta adibidez Egaina eta Fondaberriko aparkalekuetako argixak, tuneletakoak ere bai, bereziki, hor kontuatzen bazate, Debabideko tunel berrixan, alkolean doz ledakin doz. Eta gurian doz, ez da izelakoa dian, baina, ez dira ledak, dira konsumo haundikuak. Horren, gure tunel honebixetan, plaiako edo molia bajatzeko tuneletan ere ledak sartu behar ditugu. Bueno, nahi dugu herriko argindar edo elektrizidade edo bombilla asunto guztia aztertu, planifikatu, eta gero plan baten barruan zeak etxean jun, berrikuntzak etxean jun. Eta lehentasunak, guk ipini gabe, hemendik hasiko gea, bestetik hasiko gea, nahi deu dakixan batek esatia. Zuei komenizatzue, hemendik hastia eta pum, kriterixo, dakixanen kriterixuekin. Zer bestela guk geureka guzikoaren goen duke bolondate ondanekin da alperrikan. Bueno, esan daixela. Hola, nabarmen, danok esango gen dukesenak, Fondaberri, Egaina, egun guztian dozo fluorescentiak. Fluorescentiak berez ez dira oso konsumo handikuak, baina egun edo doz. Horan, hori hobetzeko leda igual. Tunelak ere hor doz egun guztian. En fin, baina, esan deixela dakixanak. Eta hori ere, ariketa hori nahi deuen, lehenengo azterketa hori, eta azterketai lotuta aldaketa. Adibidez, kanpo fueleko fokuak. Horrek ere, badakau hori adibide bat, hastian jaso dugulako, ezta? 61.000 euroko kostua dakau hori aldatziak, fokuak eta aldatzia. Hori bai, konsumoa bajatzen dugu erdira. Horran amortizazio etorreko litzake ez da izen badenporatan. Baina ja olako datu bilketa bat etxen gabiz, gero ekintza plan bat etxeko, ezta? Eta tunelak doz horren baitxan. Itxika jungo geha horretan ere pausu. Horretan hasi ginean, horretan kontuatu ginean, jarri ginean, herriko instalazio elektrikoetan da biltzen egin, lezak ipintzea, eta hori oso ondo dodo, baina interesantia da, kuadroak, pixkat eskatu ginealako ez, kuadro elektrikoa doz oso sarrak. Oso esaten dugunean, elektrizista gurak esaten dugu oso peligroso dozenak, peligro hitza erabiltzen duen momentuan ja pixkat esatezku nio. Pixkat hortikan hasi geha, urtengo urtean, ez da 8-9 kuadro doz herrixan, baina bost nahiko ondo doz, bost berritxuta doz, baina lau doz oso sarrak, eta horrekin hasi geha urtengo urtean, badabiltz ja horretan, eta pixkat horrek erakutzeko gure aurrea begira Eta ikuste ez dian gauzak bina oso garrantzitsua dian. Olako gauzak ere tokatzen da. Eta normalia olako gauzak ez du batzarretan ertetzen. Ez dialako, baina, jak erten duan tuneleko asuntuak horretxoen aipatu. Eta gero beste toki batzuetan, hemen adibidez, argi isuipeni gara. Izaskun, geixo baldakau? Ez dakau? Beste zoze? Nik aldera bat, Tomasko perixa bera? Nik erantzun oker bat eman zut. Gaurko datuan, mutrikun 1.242 inzidentzia tasa. Nik ez dut ikusten, Gaurko datua da Donostik ja esan doa lezet? Donostik suspenditzu. Lagalda batea Donostia. 1.242. Inzidentzia tasa. Behatzi reunian gozen dian esaten genduen, izen baten gozen dian, elkar zaindu dezagun. Jo, 1.200ekin ez ozen biharko du, Da nire reflexio pertsonala, Eta esatezu, jos, Santo Tomase politxa daguna. Baina, momentu alda. Ez da, neure zalantzak. Esan duzunak lotuta, bezala hori. Nortea mina somatu arte, irabaztasunak bezala hori. Aldamenien ikusi arte, hainkarak kasula. Orduan, gure artean, ibilinean preparatzen egongo zan kontuan, baina baita ere, konstiente ginean, pixkat erabakisa gure erabaki gutze izan gabe, pixka bat inguru guztiai ere behira egon beharko ginakela, ez da, eta ez da gipa. Esan dugu Rubenek, Donostiak ez duela ingo, en fin.
A ber, ikusiko, zer da, torren ez dian? Bai. Ai, Dios. Zatea, jo, hondi badako, bi aste, baina ez dago. Hemezortzizan. Bueno, zizarte gaitza biharko dugu. Pizkate egon gehiago ikusten, ze dato, eta ikusitza pizkate okerrea zijoala, eta oso gaitza izango zela honea bueltatzea, baina mantenitxu eta saiatu nahi ginen, batez ere hor badagoelako jende bat, landa gurentikan bizi dena, eta hor ere borak ere gustore etortzen herrira eta buran produktua saldu, eta zaila da. Gauzak egin nahi, baina aldi berian, enbiarrezuz zea batekin, ez? Zentzu, lehen esan dut, zentzu batekin da... Bertzo txapelketa ere onda, nun batxe? Atzo markinan. Bai, eta gaur atzaldien erreala handoa, noetan jokatzen, lanak elkarren gainean. Bueno, holako kontrasanetan bizigea, ez da? Bai. Bueno, beste gabe, eskerrik asko, etorri zatelako, esan dezuezenak esan dezuelako, eta gu zain gehiago jasotzeko, Eskerrik asko batxe ere, etxekoai ere, eta, bixar ere amenen goeala, arratzaldeko segitan, hauzu herriko beste zona batekin, eta, Eta zapatuan ongo geha landaremu eta pikupetura zemendu. Eskerrik asko da, noi? Eta domekan txikiteuen. Bai, eskerrik asko.